hamarkadan, Orozkotik etorzola, Idurreta etorzan Junen Kalzada, eta honek beste abade batzuk eta bar antolatu dien herri gaztedi. Herri gaztedi izan euskal bertsioa, Juventud Agraria Católica Española, las JAC. Horren osan JOC, Juventud Obreras Católicas Españolas, la Juventud Agraria Católica Española. Horren, las JAC, hemen herri gaztedi izena jasoban, hor herri gaztedin garai hartan, jolenaz oso buru belarre zatunde, egon ziren personai bi, eta bat ezan Mikel Soberana Basori, berazan liderra, eta bestie, nergo batzen izena ezaktue, Euskal Txendian berrik ebana, arriandikoa, izan bera. Rosamari hartza. Horrek Rosamari hartza eta Mikel Sopelana beste batzun hartien, izen ziren buru edo belarri. Herri gazte horren inguruen eta julen Iurretan egon da, sortu zan egitea Iurretako saloia. Iurretako saloia ezatetzauen abadetzien julen etxeko beko kortie, garbitu eta lokal bat egin zan, gela bide zeukan, lokal bat egin zan, jentik erabiltzeko, eta horre batzatzen ziren, jai batzorgie, horre dantzarileko horrekitien horren txokue, horre osan dozin movimentua, euskarazko lehenengo eskolak, eta bar, saloi hortan emote ziren. Saloi hori legalizo bierra zegoen, zozelan, eta orduen horretatzako joan beti bezala oso ondo Gerediaga, Gerediak legalizo bat espazio hori beren Iurretako delegazio gisa. Orduen, en teoria, Gerediagaren egoitza zan, en la práctica, Iurretako herriko aukiban espaziorik importantiena interesgarri dena. Ze mota guztietako batzar ekintza antolaketa egin zirenan, inkluso erakusketak. Gero, hirurogei eta laurogeiko hamarkadan jaizetan eta bar, zenti horretan, Iurreta zuretok iban alderatik. Herri gaztedik antolakuntza hori bultzatzie, ez da eta behatzien edo ekartzela edugien, eta sortzu edo behatzien julen, jarretuan berak azitako lan hori, eta bezaldeatik espazio bat horretxie. Espazio bat, eta espazio horretan posibilizatie, organizatzie herri horretako zeuen movimentok eta oso espazio bat dirudirez oso zagune barzorientzako ere, zer kaos por tres handik egin izien buelta-bueltaka zer ikusiko edo kontrolatzen zegoen toki hortan, eta hori da gauzarik suertie okibana izurretan. Apur bat gehiago sakonduko dugu hor, espazio izu ardure. Aipatu dituzu bi izen, Mikel Sopelana eta Rosamari Hartza, baina jente gehiago ere biniko, zan, no? Bai, por supuesto, Cristina Mardaras, Justo Alberdi, honen dia aizpak, inotzu sentirotan, momentu baten, jente asko ebilizan, inkluso jente bat, gaur egun, esan ezkero beren izena, jente asko ebilizan, hori, bai, hori, no jodas, sentirotan, jente asko eban, garai baten lan, oso, no, importantie, momentu baten, eskondu salako edo denako etik, erabaki ban erretiratzie, erretirosan, beren aportazio eginda, eta gaur bere bizitza normalekin dagoena, eta ez batzu esaten ez duzuna imaginatu egiten, euren militantzia politiko eskultura, euren militantzia soziala aukibila. Zer azkenien, berdin Izurretan antolatzen ziren, Arritza horren txapleketa edo aritxutopeka bat, ez da gure animalistak kontragon, zein dantzataldie, zein aeka sortu duko, gero horretaldien batuk eran sortu zen aeka sortu duko euskarazko alfabetatze lehenengo eskolak, zenti horretan, edo zen eusotarako, eta inkluso, religioko, rolloak edo religioko, gauzak
ikusi behar dugu, bai herri gaztedi, bai espazio bera, eta hainbat gauza herri honetan, Elizaren inguruen antolatu zirela. Espainiako edo Eliza ofizialetik aparteko beste Eliza bat zegoen baita ere, eta Eliza horrek posible batzuk eskin joan, beste lurralde batzutan igual ez da nagoen. Zentio horretan, eripetzot, badaudela historia sozial bat, inkluso, Maritxu, beti izatzen, Maritxu Baliar, nizta Baliar beren gizona izan zen, jantzu zentio horretan, badau jente piondi bat, miragarriz, kristonako lan ebana, eta eskerrik asko bestabena jaso. Orain dela urte batzuk emontzakon, emontzan azkeneko argi zeiola, gideak emoan azkeneko argi zeiola, izin zen eskenita txinurrizeri. Ze hor dauk, eta hori da, herri honek aukidaben altxorrek handizena, txinurri kuadri handi bat, lehen handi baten jauena, batzuk urte askotan eta orduan ba, ezaguna bedira, beste batzuk igual denpora gutxoan, baina oinarrezko lanin jauena, eta hori esker urten da urrantza herri honek. Herri honek ez da urten, eta respeto guztiaz, eta labur esan eta ezagun eta miragarri. Ez da urten barandian batek egindako lanaitik. Ez ere, barenek ez da guden, berak bultzatutako edo, beren inguruen sortako talgien lanagaitik. Eta hori da azkenin herri honetan begiratu bidana. Ez da persona bat edo bik egindako lana. Ez eta herri honek aukita duena espiritu asoziatibo ez dena, aurrera eruteko, hori da emontzuna meritue herri buduen jarraitzeko.